Bueno, niretzako kirola azken finean da bizitza ikusteko modu bat. Kirolak dazkana da momentu oso on batzuk, baina baita oso momentu gogorrak. Eta bizitzake horrelaxe da. Si eske nei kirolak laguntzen ditena da, ba, beti ere mugimenduan neoten. Eta mugimenduan arazoai aurre iteiego. Beti gaude gauzak inberdia, inberda ikasi, inberda lagunakin ondo, inberda familiakin. Bestia, beti bestia ibeira, lanak, gauzakin, da norbea, ze norbea ondo ez baldin badao, iteko gutxi daka. Orduan, neri kirolak laguntzen ditena hori da mugimendua, eta ez bakarrikan gauzak ondo daudenean, baita gaizki daudenean ere. Ze kirolak hoxe daka, ez? Ba, bueno, momentu batzuk oso onak izan ditzazke, eta sentitzen zea munduko indartsuena, eta beste batzutan sentitzen zea pixutxu, neketxu, eta dana etortzen zaizu gaina. Baina, ateatzen aizenean korrik egitea, poliki-poliki galbana gainetik kendu, nere buruko ideiak baretu, eta lasai-lasai poliki-poliki aurre egiten dut. Eta, bueno, ba, momentu oso gogorrenetan, ba, minbizia diagnostikatu ziaten momentuan adibidez, hor ni neon bakarrik, ni nere buruakin, eta horri aurre egiteko modu eta jarrera edo filosofiak, kirolan filosofia beha izan zen. Niretzako indarra da, bizitza ikusteko modu bat, bestiakin harremantzeko modu bat, naturakin harremantzeko modu bat, eta ni neoni goxatu bizi eta pozik bizitzeko modu bat. Neregatik eta niretzako. Emakumeok mugimenduan!